Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, arratsaldeon. Gaur urriaren 14 da, astelena, eta gaurko edukiei paso emango diegu. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Alde batetik, 1993 urteko urriaren 14ean, Gabriel Arestia euskal poeta eta idazlea, euskal literaturaren berritzaile nagusietakoa jaio egin zen. Bestalde eta azkenik 1994ean Martin Luther King Jr. apaiz baptista eta aktivista afroamerikarrak bakearen Nobel saria jaso zuen. Goazen orain astenetarako agenda errepasatzera. Gaurko egunean, emakume heroiak zinema zikloaren harira Burlatako kulturetxean Histeria filma proiektatuko da. Arratsaldeko 7:00 izango da eta sarrera librea da. Dígame, ¿qué sabe usted de la histeria? Nada. En sus formas más graves requiere medidas drásticas. Una buena presión constante, esa es la clave. Biharko egunean ere, ziklo honekin jarraituz, Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:00 oraingoan, La Libreria filma proiektatuko da. Sarrera librea da. Eta azkenik igandean ospatuko da Nafarro oinez izan argi ikastolak antolatakoa Tuteran goizeko 10:00 arratsaldeko 5:30 arte gutxi gorabehera. Sarrera libre izango da eta jendetza espero da. Orainaren herri eutxuskarari, erroenari, auzolan elokarri, txikien autari, bozgora juan bi. Euskararen dizira, ekarri dibargia, herriaren indarraren, hautzgeldi ezina.
gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertuko ditugu eta ea zer kontatzen diguten. Diario de Navarra egunkariaren azalarekin hasiko gara, 50.000 nafar langileek baino gehiagok kontratu partzelarekin euren jubilazioak hobekuntzak izango dituela azaldu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, salmenta gune batean jendea euren txakurrekin erosketak egiten ageri da. Txakurrekin erosketak egitea uzten duten geroz eta denda gehiago daudela azaltzen du egunkariak ere. Beheko albistetan, Kataluniak prozesaren sententzia jasoko du 3.000 istiluen kontrako poliziez blindatuta. Eskuin aldeko albisteekin jarraituz, Iruñean harrapatutako 56 urteko gizon bat grabe dagoela zehaztu du komunikabideak. Bestalde, Ignacio Llurs medikoaren kin egindako elkarrizketatik esaldi esanguratsu bat ekarri dute portadara. Jarraian, Estupinen jokalariak Ekuadorrekin Argentinaren alde aurka barkatu debutatu zuela azpimarratu du egunkariak. Azkenik, Frantziako turrak iratin etapa bat egitea planteatu duela azalarazi du. Diario de Noticiasen azalarekin jarrituko dugu, subiranismoak mobilizazioak areagotu ditu prozeseko liderren kondenaren aurrean. Titulu honekin ireki du egunkariak bere azala. Alboan berriz, Julen Arburua lekaroztarrak Euskal Herriko gazten lehiaketa irabazi duela ageri da. Bestalde, Beriainen larri zauritutako bat eta Iruñean beste harrapatze bat gertatu direla zehaztu du. Bestetik, osasunak aringarriak pazienteez onkologikoei zabaltzea planeatu duela azaldu du ere. Argazki nagusian, Zubiritik irtendako Zubiri Iruñea lasterketaren irudia ageri da. Simon Biles gimnastiaren beste garaipenen berri ematen du ere. Beherago, Kosgeik emakumezkoen maratoian garaile izan zela azpimarratu du ere Noticiasek. Azkenik, Jon Boncaiola osasunako jokalariaren hitzak ekarri dituzte portada nagusira. Gara egunkariaren azalarekin orain, konkista enkistatutako duen sententziaren zain dago Katalunia. Titular honekin ireki du egunkariak bere azala. Eskuinean Trumpek erretirada totala agindu duela ere. Dio, Ankarak bere ofentsiba edatzea bilatzen duen bitartean. Argazki nagusian Anoetan jokatutako emakumezkoen derbiaren irudia ageri da, non atletik garaile sortatu zen. Alboan Ekuadorren egoerari buruzko analisiaren aurrerapena ageri da. Eta azkenik, Benito Lertxundi musikariaren hitzak ekarri dituzte portada nagusira. Gaur astelena denez ez dago beria egunkaririk, beraz, Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Helikopteroz, suhitzaileek goizete inguruan mendizale bat erreskatatu dutela azpimarratu du komunikabideak bere titular nagusian. Bestalde, Iberoko zubia 5 astez itxita egongo dela ohartarazi du ere. Eta azkenik Iruñean auto batek zebrabide batean harrapatuta gizon bat larri dagoela azaldu du irratiak bere webgunean. Az gaitezen Barañaingo albisteekin. Pasaden astean, San Estebaneko aurparkeko zaharberritze lanekin hasi ziren, eta lanak 2 asteko epean bukatuko direla estimatzen da. Horretaz gain, liburutegiko ikastaroetan izena emateko aukera zabalik dagoela ere gogorarazi dute. Baita urrian, historiaren berdintasunaren eta aldaketa klimatikoaren inguruan jardunaldi desberdinak antolatu direla ere. Kultura arloak ostegunero Nafarroako historiara hurbiltzeko solasaldiak antolatu ditu. Lehenengoa, ostegun honetan izango da, Álvaro Adot Unibertsitateko irakaslearen eskutik eskainitako Catalina de Foix perfil de una reina renacentista hitzaldia izanen da kulturetxeko erabilera anitzeko aretoan arratsaldeko 7etan sarrera librearekin. Ostiralean berriz, klimaren aldeko antzerki emanaldia egongo da Trokolo Antzerki Konpainiaren eskutik. Ome atienden, ome boi, bertan kasu egin edo banoa antzezlana aurkeztuko dute. Planetarekiko kontzientziazioa sustatu eta zorigaitzeko aldaketa klimatikoa ekiditeko asmoz. Sarrera librea izango da eta ikuskizuna arratsaldeko 6etan hasiko da kulturetxean. Bukatzeko, berdintasunaren arloan, beste hainbat ekitaldi antolatu dituzte hilabete honetarako. Haien artean, bake eta askatasunaren aldeko emakumeen nazioarteko elkartearen 100. urteurrena omentzeko erakusketa ostegun honetatik aurrera kulturetxeko erakusketa aretoan.
Gainera, erakusketa bisita gidatu batekin irekiko da ostegunean 6:30. Horretaz gain, liburutegian bakea eta askatasunaren aldeko emakumeak liburuen erakustaldia egongo da. Baita liburu aurkezpenak ere urriaren 22 eta 23an kulturetxean. Beriaingo albisteekin goaz orain. Beriaingo udalak bat egin du Diario de Navarra Fundazioak eta Lakaixako gizarte ekintzak antolatutako erronka solidarioarekin. Erronka honen bitartez, parte hartzaile bakoitzak ematen dituen pausuak diru solidario bilakatzen dira. Udaletxeak lortutako dirua desfibriladore bat erostera bideratuko du. Horretarako, abenduaren 9 arte, herritarren kolaborazioa eskatzen dute udaletxetik proiektu hau aurrera eraman ahal izateko. Horretaz gain, atzo gauean, N121ean izandako istripu batek zauritu larri bat utzi zuen. Kotxeak autobus urbano baten kontra jo zuen goizeko 3:30 aldera Beriain inguruan. Antsoaingo albisteetara pasako gara orain. Mintzakide, parkelagun eta larunblai ekimenetan izen emateko epea zabalik da. Modu desberdinez euskara eta euskararen erabilera sustatzea da programa hauen asmoa. Bestalde, azaroko kultura agenda kaleratu dute ekintza desberdinekin, eta internet bidez kontsultatu daiteke. Antzerkiak, tailerrak, erakusketak, hitzaldiak eta bar aurki daitezke bertan. Horretaz gain, DBH-ko lehenengo eta bigarren mailako ikaslei zuzendutako komiki tailerra ere antolatu dute Antsoainen. Izen emateak gaurtik asteazkenera arte egonen dira zabalik. Tailerrean, komiki egilearen lana nolakoa den azaldu eta animaliak, pertsonak, egoerak nola marrazten aldiren ikasiko dute gazteek. Komikiaren arte sekuentziala ere landuko dute. Marrazteko oinarrizko printzipioak, keinuak, irudien osaketa, materialak, istorioen eraketa eta gidoiak nola egin, bozetoak, arkatz lanak, tinta eta bar. Eta bukatzeko binetak eta azkeneko produktua landuko dituzte. Izen ematea doakoa da eta tailerra Arrobi gaztelekuan egingo da. Goazen orain Arangureneko berriekin. Ostegunean, Mutilloako elikagai ekologikoen kontsumo taldeak bere ateak irekiko ditu Gazteriaren etxean, 1:30 ordubitara eta 7:00 7:30. Beraz, ingurumenak eskatzen bazaitu, elikagai osasuntsuak jan nahi badituzu eta inguruko nekazari eta abiltzainen elikagaiak kontsumitu nahi badituzu, taldeak haien funtzionamendua erakutsi eta haiekin bat egiteko aukera eskaintzen du. Bestalde, ostiralean, Patricia Krausek pioneras kontzertua eskainiko du Ibarreko kulturetxean, arratsaldeko 8:00. Emakumezkoen 20. mendeko ahots handiei omenaldi bat eskaini nahi die Krausek publiko osoaren barrena ukituko duen kontzertu intimo eta ikusgarriaren bidez. Sarrerek 6 euroko prezioa dute. Larunbatean, baratzeko hondarrekin konpost-meta bat egiteko tailerra egongo da Mutilloako udal baratzeetan goizeko 10:00. Izen emateak telefono bidez egin behar dira eta tailerra doakoa izango da udal baratzeak adjudikatu zaizkienentzat eta 10 euroko kostua izango du erroldatu gabeentzat. Ibilketa nordikoekin hasiko dira igande honetan, urriaren 20ean. Irteera goizeko 9:30 izango da Ibarreko udal kiroldegitik eta ibilbideak 2 ordu eta erdiko iraupena izango du gutxi gorabehera. Joan nahi izan ez gero, aurretik eman behar da izena kiroldegian edo telefonoz, eta erroldatuek 7 euro eta erroldatu gabeek 10 ordaindu beharko dituzte. Bukatzeko igandean ere, nire lehen antzezpena zikloaren barne oso hurbileko dantza lehenengo haurtzarorako proiektua egonen da kulturetxean. Lehen haurtzaroarendako proiektu eszenikoa da Cristobal Balenciagaren sormenezko unibertsotik abiatuta. Sarrerek 3 euroko prezioa dute eta 2 saio eskainiko dira, lehenengoa 5:00 eta 6:30 bigarrena. Iruñeako albisteekin bukatuko dugu. Palestinaren erresistentzia ospatu zuten Iruñean. Palestina Habibti zikloarekin. Irailean abiatu zen ziklo hau eta larunbatean izan zuen hitzordu nagusia. Nahi Bargoti abeslari palestinarraren kontzertua baluarten. Helburua Palestinaren erresistentzia ospatzea izan zen, hango kulturaren lagin bat Nafarroara ekarriz. Bestalde, sindikatuek sedenako greba arrakastatsutzat jo eta negoziaziorako deia luzatu diote zuzendaritzari. Ela Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek emandako datuen arabera greban ia langileen 100% parte hartu zuen.
Eta hau mobilizazioen hasiera besterik ez dela izan jakinarazi dute, langileriaren ezinegonaren erakustaldi bat. Horretaz gain, Iruñako udaletxeak etxeko autonomiaren inguruko kurtsoen edizio berri bat hasi du. Gainera, emozioak kudeatzen ikasteko tresnen berri eman du Juslarrotxa Zibiboxean egitekoa den hitzaldi zikloak. Juslarrotxa Zibiboxak emozioak era adimentsuan kudeatzen ikasi izeneko zikloa antolatu du. Helburu hartuta emozioak ezagutzen, kontrolatzen eta horiei aurre egiten laguntzeko baliabideak eskaintzea. Guztira 4 hitzaldi izanen dira, 3 gaztelaniaz eta 1 euskaraz. Guztiak Unas Flores Uribe psikologoaren eskutik. Hitzaldiak urriaren 14 eta 21 eta azaroaren 4 eta 11 guztiak astelena izanen dira, 7:30. Sarrera doan da, hala ere aldez aurretik gonbidapena jaso behar da. Bestalde, gazte zein helduentzako antzerki aroa zikloak 5 proposamen eskaintzen ditu udazkenerako. Horien artean, komediak, dramak eta antzerki hizkuntza berriak. Antzezlanak urriaren 17tik abenduaren 11 bitarte eginen dira Nafarroako Antzerki Eskolan, Gaiarre Antzokian eta Iturramako Zibiboxean. Eta bukatzeko, jakinarazi dutenez, Zitadelako Armen Aretoak berriz ere bere espazio guztietan bilduko ditu erakusketak. 2015ko araudia atzean utziz, berriz ere eraikinaren espazio guztiak erakusketa eta jarduera artistiko, edukatibo eta soziokulturaletara irekiko dira. Astearte goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zerua partez lainotuta egongo da eta egunaren erdiko ordutan laino gutxikin geratuko da. Mendebal osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Arratsalde gau partean ahuldu eta norabide aldakorreko haizea ibiliko da. Temperatura nahiko edo nabarmen jaitsiko da. Goizaldean eta goizean goiztarteka erdi mailako lainoak eta goi lainoak sartu dira. Goizean lainoak ugaritu eta zerua lainotsu edo oso lainotsu geratuz. Zaparrada txiki ertaina botako ditu, zenbait tokitan trumoitsuak arratsaldean maizagoak izango dira. Hego osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Arratsaldean mendebal ipar-mendebaldera aldatu eta ahul-bizi ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura nahiko edo nabarmen jaitsiko da gaur. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik. Orain etxabakoitzeko jaietan grabatutako dantzaldi ekitaldi bateko irudiekin utziko zaituztegu. Guk bihar itzuliko gara beste kontuekin ordu berean. Beraz, mila esker eta bihar arte.